Etorkizuna eraikiz da gure tresna nagusia Foru Aldundi honena gizartearekin harremana izateko. Egia da etorkizunari buruz ari gara hizketan, eta orduan hurrengo 10 urtei begira egindako programa bada, baina nik uste dut egin behar duguna baina importanteago dela nola egingo dugun. Eta hori da urrats guztiak egingo ditugu gizartearekin. Horregatik da horren importantea guk inkorporatzea adibidez unibertsitateak prozesu honetara, hain zuzen unibertsitatea direlako gure gizarte honetan ezagutzan ikuspegitik daukagun elementurik importanteena. Baina oro har, esan dezakegu etorkizunari eraikizekin nahi dugula hurrengo 10 urtetarako Gipuzkoak zer egin behar duen zehaztu eta hori egin gizarte eragile guztiekin. Beraz, modu konpartituan eta gainera ikuspegi praktiko batekin. Etorkizunari eraikitzeak edukiko ditu bi zutabe nagusi. Bata da izango litzateke Gipuzkoa taldean, eta hori izango litzateke pixka bat analisi motorra esan dezagun, hor eragile guztiok Foru Aldundiarekin egingo duke hausnarketa bat oso sakona hemendik 10 urtera ze urrats egin behar dituen gure lurraldeak horren inguruan. Orduan eragile guztiok edukiko dituzte euren ordezkariak, eta horrek egingo ditu pixkat proiektuak mahaigaineratu. Alegia, hau izango da prospektiba, baina ez da izango prospektiba liburu bat egiteko, baizik izango da proiektuak aurrera ateratzeko. Eta proiektu horiek gauzatzeko edukiko dugu tresna bat izena duena Gipuzkoa Lab, eta hor, ez genuen ez da ere hasi nahi utxetik, baizik Foru Aldundia jarri ditu mahaigainean 4 proiektu, baina etorriko dira. Gipuzkoa taldean ekarriko ditu proiektu gehiago. Gehiago etorriko dira, esan nahi dut. Edozein kasutan 4 proiektu nagusi egongo dira, eta unibertsitate diferenteekin egingo duguna da partekatu proiektu jakin bat. Kasu honetan Mondragone Unibertsitatearekin egingo duguna da langileen parte hartzearen inguruko proiektua gauzatu. Uste dugulako gure ekonomiarentzako eta gure gizartearentzako ezinbestekoa dela langileek parte hartzea enpresetan, baina ez bakarrik kudeaketa ikuspegitik, baizik baita ere kapitalean bertan ere. Eta orduan Mondragonek biztanda kooperatiben daukan ezagutza guzti horrekin, know-how guzti horrekin, uste dugu papel oso ona dezakela, pixka bat daukaten ezagutza hori trasladatzeko baita ere gainontzeko enpresa eta gizarte osora. Edozein kasutan hau izango litzateke proiektu bat, berriak etorriko dira, eta gaur etorri naiz pixkat ona esatea mezua hori izango litzateke. Hasi besterik ez dugula egin, lehenengo batekin hasiko dugu, eta bidea beti lehenengo urratsarekin egin behar da, hasi behar da, baino proiektu gehiagotan partekatzeko aukera izango dugu. Ikerlariak ingo daue lana, eta lan izango da aztertu Gipuzkoako enpresa desberdinetan langileren parte hartzea, eta ze eragindakon langileren parte hartze horrek enpresen lehiakortasunean, enpresen negozioaren sostengarrian, eta hori izango da gure lana. Bertan hartuko dabe parte bai Goi Eskolako Politeknikoko ikertzaileak, baita ere enpresagintzako ikertzaileak eta baita ere UESiko ikertzaileak.